Argiaren podcastak. Txarli hor dago gaina batza, Bai, hemen buelta, batza eta sastie. Bertan biltzen zara eta Bai, kilometro zero, dena bertati berta. Tolarek eta hemen dazkek? Tolarek hemen zekeda, upategi txiki bat, upategi deitza balin badago, baina bai. Zekau, goiko pizuntzekau tolarea, eta matxaka, eta zumu eta bera jaizte kupeleta. Eta beran txituia beste produktu zik. Beran ide sagardoa, konbutxak eta histori guztik. Konbutxa era. Baina ikusiko du. Ikusiko du. Bai. Ez. Eletxe. Eletxe, bai. Txarli izazatek, baina guiko izazemen probatzeko. Zehoze bat zeo, bai. Nengo ju, zehoze? Bai? Venga, honei atakatuko zeo. Jai alai, Alai, jai espatzeko. Morauta, ukatuko ju, Ez, honek alkoholik etzekek. Lasai. Aga zirutzen. Bai, jain herrixan. Bai, jo. Bai. Baina, beda joti bera. Epa, ez, eragin Itxaso amatik, Bai, indarazekek, bai. Gorrio ikartzak? Bai, abina. Nola katalogatzei jolako gauzak? Nik zeka jarrita sagar ardoa bazpare, ez? Ja, ardo bat. Desberdintzeko. Gorria, Bai, azkenen... Ardo horri gaten tankera ez, ez? Abik emate jo kolorea. Txin. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo denoi, hemen gaituzue, Egonarriaren 3. denboraldiari hasiera emateko prest. Aurten ere ni kalean ibiliko naiz, baserritar eta ekoizleen esperientziak bertatik bizitzen, eta helik argiako platotik grabatuko dizkigu elkarrizketak. Aurten 2 astez behin izango dira saioak, argia.eus eta bizibaratzea.eus webunetan. Eta, denboraldiari hasiera indartsu bat emateko, gaurko honetan oso proiektu berezia daukagu. Hemen gaude, Bedaion, nola ez, eta gaurko honetan Txarli Gesteira da gonbidatua. Txarli duela 30 urte inguru hasi zen sagardogintzako munduan, hortik garagardogintzara pasa zen, eta azken urteak alkoholik gabeko edarietan dabil. Zer ekarri duzua gaurko honetan, Txarli? Egunon, hemen ikuste zuena ez, hor die azkeneko koizpenak, eta justo alderdi hortako die alkoholik gabekok. Tarten, jai alai, eta hobena probatzea, jakiteko zer da. Zer da jai alai, kolore, morea, Bai, hau da, kefir hura da. Ez dake alkoholik, probiotiko dexente, probiotiko asko dazke, eta gero aparte dake gure etxeko sagarran zumue, zaimine edo jengibrea, eta petalo batzuki indako infusio bat. Ez da dugu. Hobena, hoixe. Zer ditzen. Nola dastatzea edari hauek edo? Bakoitze bere erara. Hemen ez jakitu da, ez jakitu usaindu edo? Usaitu, eta... Bai, ardo bat izango baditzek ere zela. Edari berezia. Badauke aroma bat lore... Bai, jengibren freskotasune, eta gero gazak bere grazia ematen dio. Gaza era naturalean sortzen da botien barrun, hartzidura botia mokatzeulako. Hartzidura, fermentazioa, nundi etorkizu bat zaletasun hau? Lehen esan deuna, sagardotik garagardora, garagardotik alkoholik gabeko edarieta. Azkenen uste prozesua izan dela, naturalki gertatu dana. Eta zure hasierak sagardotik datoz, ezta? Bai, izan ere, baserrien beti sagardoin da, betidanik sagardoin da. Ni gaitxegin arrebakin ikasi nun, sagardoiten, Eugenio Zabalakin. Eta berak zuen pasioa transmititu zian. Eta, pixkanaka sartu nintzen gehiago, sagardo mundun. Batzuk edaden aurra juten dien egin, beste batzuk ja releboa eman behar dugu. Eta sagardotik garagardo mundua pasan nintzen hor moda bestelako bate hontzan, jendea garagardoa iten hasi zena etxen, eta, gure hasi ginen. Eta gero horre hontzan 2 planetan arteko talka bat, ez? Sagardoa eta garagardoa, eta hasi ginen teknikak uztartzen. Sagardoi lupuloa gehitu, olegami desberdinek, proba egiten, ezkenen kale edo bale. Batzuk
arraskati bera eta beste batzu barrura. Zure webgunean ikusi dugu, ez gara planeta honetakoak, zider planetakoa era, hortik etorriko uztartze lan hori edo? Bai, azkenen eman nahi genion zentzu borobil bat eta, bueno, ez, gu deneko satelitea. Eta, bueno, espazio asuntoi gustatzen dugu. Eta, bueno, ziderna da horti dator, ez? Galaxiak esploratzeko... Bai zider, sagarauti datorrela eta beste histori batzukin bukatu dugula, baina, bueno. Beste historita murgilduz, hor ikusi dugu bai, tarteen, bueno, edari motasko, porruare bai ikusi dugu. Bai. Porruan hori zer dan edo, azalduko zen dugu? Porruna azkenen, etorri ziren Javi Rivero eta Gorka Rico, ama jatetxeko, behin hola iuntze baten, ingenun afarimoko bat. Eta komentatu zitean ez, jode, porrukin, ez dakit, zaizu korritu zeu zeitea, eta egia esan, ez nun pentsatu dein, behin hola porrukin zeu zeitea. Eta zin nintzen pixkat behi da, saren daula, porrun hartzidurak, eta ikusi nuen hor dago kimchi dala aza fermentatua, edo bueno, aza hartzitua, eta porrukin antzeko zozietezala. Bueno, proba ingo dugu. Eta bueno, proba genuen eta nahiko edari bitxie gehatu da. Bai dake aroma sakona, porru salda potentea bezala, baina gero hauan lehorra eta bai. Jo, berezia. Bai. Egia izenak ebai pixkat berezi jartzen dizula, porrua nahi zoik, deiadar, maitea haut, izen horiek ebai nundi datozen azalduko zen dugu. Botila batzuk egan bako zian, ez? Horiek izen pentsatzeko. Bueno, ez dakit eragin asko dakean, baina bai, jai alai azkenen, gero dena dijoa batea, irudie, izena, eta bueno, jasartu genuen hemen zesta puntalari bat, eta kolorea de alai da, eta bueno, jai alai, eta bai jai inglese didatzita, izjokoi, ez? Inglesa, euskera. Bai, porrua nahi zoilik, hau honek telia dake bai hemen gaztelera, inglesa, euskera, azkenen hori da, ez? Porrua nahi zoilik. Eta bueno, hortxe, porru sorta batekin, da, bai. Deiadar, kasu honetan, erabile genuen, hau da konbutxa bat, baina berezi da, ze ez daketeik. Da hoin da sagarrondon ostokin. Sagarran ostoa, lehortuta edo? Bai, ingenuen lehortu eta gero infusio bat, eta infusioi hartzitu. Claro, da urtebeteko prozesu bada, ez da hartzitzen hola eta hola. Inbar dezu legami bat oitu, sagarrostok tazken nutrienteta, eta bueno, pixkanak aitean prozesu bada. Eta bueno, adarretatik nola biltzeiten ostok, deiadar. Holako izjokok maite haut, hau konbutxa bat, etxeko sagarrakin, oso goxoa. Eta eutxi honei, hau ezautze zuezuek, balerdipeko eztikin, honei, eutxi honei. Eta azkenekoa ja idea bukatzen, frantsesa sartu dugu pixkat ez, bele beltz. Hau da, kafe konbutxa bat, zabala kafea, Tolosako tostatze be, Etiopiako kafe bat, eta bueno, sartu benola, bele beltz, pixkat diunegoa da, eta bai, pixkat izenakin da irudikin jokatze du baita, ez? Bada, burui, ez dela eskulana soilik, ez? Burukin dela askin batala. Sormen lanketa bada, gariketa bada bai. Anda. Eta porruan aipatu dezunen, kasu honetan, zure baratzetik hartze dituzu edo ekoizpenan nundi dator? Bai, gure baratzen lan altuka porru da, hemen dakeu, etxetik hartu dakeu, zail txiki bat, eta kasi 125 porrui dedikatuta, azkenen konsumo desinte dakeu porruna. Bai honeako eta bai etxeako, batza bitako erabiltze dugu. Eta edari ez alkoholi gabeko hauetan, oinarri bezala ura da, garrantzi gehiena okena edo. Baina hor ikusi dugu pixka saltxeatzen ibili banen, hartzitzeko momentun, urak ez duela kloroi behar, ez dela bere hartzi urak, hilite ditula pixka prozesu hori azalduko zen igo? Bai, bedaioko ude da mendiko ude, ur naturala, ez dago kloratuta. Eta gu probak hemen iten hasi ginen, eta emaitzak osonak atazien. Ude karetxue da, eta bueno, azkenen eskobik edo legamik eta bakteriok ur gogorretan hobetu itego lana. Eta, prozesu aldetik, kloroa ez da behar. Baina bai daula legislazio bat, esate dizuna, ez duk edari hau iteko, erabile behar dezu ur tratatua. Eta gu esaten, zein behar diegu. Mendiko udei, kloroa jarri eta gero kloroa kendu. Eta, azken erabaki genuen, bedaio ustea ensaiotako gunea bezala, eta ekoizpena gero salmentara dijoana, Zaldibiko goizane zentroan ite dugu. Hango bazkidegea,
hango ude oso antzekoa da, ze adalartik dator baita, osin beltz putzutik, kloratuta dago, eta egite deuna da ontzitan jarri ude kloro evaporatzeko. Eta, bueno, momentuz gure prozesue hola da. Piskat prozesuan gehiago murgilduz, azkenean hartzitze prozesuak, hartzitzeak edo zeri deitzen zaio, ni ez jakina izanik. Bai, hartzitzea azkenen da elikagaiak mantentzeko modu bat. Ez da gauz berri algoen igual emateu ez, konbutxa eta milaka urte dazkea. Eta hartzitzeak mota desberdinetako hartzitze da ere. Frutan kason edarik lortzeiteu hartzituta eta denbora mantentzeie. Esnen kason gaztak, arain kason, urdaiazpikoke, badue parte bat hartzitzen dana. Azkenen da elikagaia mantentzeko modu bat. Usta normalen beti bat etortzea, eta hori gordetzeko modu bat da hartzitzea. Elikagai guztiak hartzitzeko aukera edo? Bai, bueno, ez dakit, ez nahi ez dara aditua, baina aritua gehiago. Baina bai, frutak hartzitzen die, berdureke bai, aragike bai. Azkenean gure tripake berdintxo edo. Eta gaina hartzitze hoik onura asko emateizkio aparatu digestioi. Eta, bueno, esan dugu, edari alkoholik gabekotan naizela azkeneko urteoetan, sagardo bintzatik hasi, gero ze garagartuta, eta guain, edari alkoholik gabetan. Edari alkoholik gabeak, konbutxa beak zer da edo zer nahi du? Konbutxa azkenen da te hartzitu bat. Egiten dana da te infusio bat, eta gero infusioin batzu gozatu. Azukre bat sartu behar diozu, fruktosa, glukosa, estia, o dana dalakoa ez. Eta gero, infusio gozatu horri gehitu behar dizkiozu legamik eta bakteriak. Legamik iten duena da azukre hori jan eta alkohola sortu. Eta gero bakteriak iteue alkoholoi jan eta azido azetiko sortu. Horreiatik ez dake alkohola. Prozeson zati baten bai dake alkohola, baina gero bukaeran berriz alkoholoi desagatu itea. Bizi da honedari bat esango nuke. Bai, eta bizi, eta botila askotan ikuste da, transparentetan, ama basortzen hastea. Batzuk eskobi, inglesezko hitza erabiltzeu, eskobi dela symbiotic culture of bacterian, yes. Esan nahi duna da, legami eta bakterioen kultibo simbiotiko bat. Hoien prozesuan aipatu duzu hartzidurak, ditu duzu pixka konbutxa, eskobia. Eskobia zer dan edo azalduko bazen igo? Bai, pasia zu, hoxe bai. Azkenen... Legiko izutu? Bale, bai, oso ondo. Eskobia da... Eskobia da legami eta bakteria simbiosi bat, ez? Elkarrekin bizile, bata besten beharra dakea. Eta honek iteuna da hartzidura albidetu. Zuk honi gehitzei jozu te bat, azukredun te bat, porzentai baten, eta honek arrankea edo starter bat da, ez? Eta sortze da konbutxa bat lortuko genuke. Eta, bueno, bizi duen hoi, honditzen jungo da, ez? Bai, hori da. Honek hartzeu azkenen daun ontzin diametro hartzeu. Bai, azkenen. Kapak sortzen juteie, ontzia hondigo jartze balin bazu, azten judea. Bai. Eta die legamik eta bakteriak. Eta azpikoa da infusio bat. Eta ama desberdinak erabiliko dituzue, edari desberdinak. Bai, segun ze konbutxa mota o kefirrur mota ibili bazun, ama desberdine da bai. Eskerrik asko txartek. Ez da zer. Eta teaekin sorutako konbutxa horiek, Euskal Herrian ohitura oso gutxi da alkoholik gabe jateko, ez dakit. Zuk ze esperientzia duzun, jendeak alkoholik gabe kontsumitzeu? Badao tendentzi bat, gero eta alkohol gutxi batekoa. Batetik kotxe asuntoa, odana dalakoa, ez? Eta bestetik baitare, jatetxe batea jute zanen, ez? Eta ja balin bada dastatu o gozatu nahi zula esperientzioi. Askotan alkoholakin o alkohol asko eten belin bazu, igual pertzezio desberdin ide. Azkenen alkoholik gabeko darekin nik ustet beste detaile batzutan fikatzen bezala. Bai. Bueno, esan diazu, sagardokin hasi eta, bideoi dena iten juntara naturalki prozesu bat izan dela, baina alkoholik gabeko azkeneko bide hau, nondik hasi zinen ondoratan? Bai, etxen hasi ginen konbutxa eten. Eta, laugea, eta, hoxe, volumen desente hartu zuen. Beti bueltaka enkarguta, konbutxa bile, bat eta beste, eta erabaki genuen guk ekoiztea. Da, hola hasi ginen, ez genuen asmoik ez dara
ez saltzeko eta ez erre. Baina, bueno, hasi ginen etxeako ekoizten, eta batzuk probatu zuten, jode, ona da, eta honekin zein behazu, eta ez da beste etxeako, eta pixkanaga, eskutatik gontzaigu. Eskutatik da, proiektua sortazken. Bai, da perfil bat gastronomikoa, ez da kombucha, dendatan daren kombucha oiko, bai. Azkenen bere prozeso luzegoa. Bai. Eta gehiago daren enfokatuta publiko zehaz bateako, ez? Ean errixadie, gozok, beste perfil badakea. Bueno, eta alkoholik gabekok ekoizten segite zuen indikan, edo? Bai, sagardoa ite dugu etxen, hori ohitura bada, baina hasi ginen garagardoa, eta urten enlatatu dugu sagardo bat, dake jengibrea, lima eta abia. Oiko sagardo gintzatik, pixkat? Bai, pixkat desberdina, azkenen sagardo naturala bastar guztietan dago, eta nik ikusten unez, gabezi hori ez, sagardo desberdin bat, eta kapritxoaneke, eta aurten hau bat dugu. Hola, nobea de bezala. Diseño ere bai, oso politia, beste bai. Pixkat, en la línea. Eta hortik garatago, garagardoak eta sagardo gintzan. Bai, azkenen garagardok eta konbutxak eta kefir udedi pixka pentsatuta salmentarako. Eta gero dakeu beste alderdi bat, gudetzi duena jolaserako, ez? Ego lagun artean eateko. Hain diteu zu sagardo botil batzuk. Umami. Bai, umami. Zedake zapore bat oso... Zapore asko dazke, eta ez dakik nola kalifikatu. Zu sagarra zerei ditzai? Azkenen da prozesu, Iguite deu, sagartzuku etxekoa irakin, udeken du eta zukre konzentratu. Natatzea sagardoa da honedazke 13,2 gradu. Postrekin eateko pentsatuta dago, sagardo gozo bat. Txakolinen izan du deu. Gure normalen sagarra 2 urtez behin izaten da. Orduan, goindala 2 urte bate sagarrik etzeon eta matxa konsegitu genuen. Eta, jake tolarea eta dazken, ningen txakoli bat. Baina baita txakoli desberdin bat. Gukare ohituta txakoli transparente hori betiko. Saltzeana, hau da hori eta aparduna. Metodo ancestral, beste prozesu bat egin da bai. Eta ikustiteu gorri bat badaula, ketxalen gorri. Bai, hori da, haren, esan dezagun, haren ama, aurreneko probak ingenitu eta botitan sartu genitun. Beraz hemen badago aukera, bai garagardotan, bai komutxatan, bai sagardotan. Alkoholekin, gabe, zapore desberdine, bai. Baintzule, bakizo, aukera badaula, alkoholik gabeko edariak eateko, eta, Txarli, urrengo bisitariantzat oparia eskatzei hau. Ez dakit, haukezun oparik edo. Bia, justo, jake bedaia... Ezagun aite zai, gaina. Bedaia baino etorri zaten, bedaiako osaiekin indako edari bat. Konbutxa bada, jun konbutxa daite zaio, ze azukreen partez ez dia eramateu. Gaina kasuntan, kalitatezko ez di bat, balerdipeko lagunak indakoa. Earki, zure behimenakin gordeko denik hau, eta emango jot, hementziko du. Eta, besteik gabe, eskerrik asko Txarli, zuei entzule, esan bezalaxe, 2 astez behin egiko duzue, bizibaratzea.eus eta argia.eusen ikusteko aukera, eta hoxe urren arte.